Ondo etorri lagunok podcast saioaren atal barrira. Gaurkoan GV Alkarteko lagun bi daukaguz, Julen eta Oier, ikusi. Bueno, bikote, ondo etorri, zelan? Ondo zabizie? Bai? Gaur eskapadatxoa. Egin dozue, GV Alkartetik, Julen, konta guzu, zer da GV Alkartea, hasi baino lehen? GV Elkartea da Durangaldeko behar izan berezia dituzten familien elkartea. Guk izetez dugu anistasun funtzionan intelektuala duten pertsonentzako aizialdi programa. Orduan, hori labur bilduz, hori izango zan. Baina, nik hori da ofiziala, baina izetez kuadria bagara, informalki kuadria gara, familia bagara, ondo pasatzeko lagunek, planak... Eta kuadrilla ipatzen dozuenean, egoitza bat aukan txokotxu bat, edo lokalen bat edo zozer, non zauzie? Bai, eta gainera lokal barri edeko, guztau hier? Lokal barri edeko, guztainaren... Horren dugu... Zekari. Intxaurrondon? Intxaurrondon egoz beti. Hortzeko zuek lokal barrie? Bai. Nazelakoa da, ona? Oso polita da, hone. Bai. Euria badau, eta botitzen behitz, hone. Ez ere guztitzen hori. Ke jauko zarie? Urte asko egon gara lokal barria itxoiten, eta esan oso posi gauz lokal barriagaz, Intxaurrondoko zentroan dau, Durango hizkuntza eskola ondoan, eta esan asko irabazi dugu kanpo espazioari begira, badekogu futbol zelai bat hor kanpoan, badekogu merendero bat, badekogu txoko bat aterpeagaz, lehen ez genukana, badekogu espazio ludoteka, play, barrie, telebizainue, horren agaio bebai, kanpoan ekintzak egiteko espazio, orduan, oso posi gauz lokal barriagaz. Hor, igual komentario oso materialista emon leike, baina olako egoitza bat eta olako azpiegiturak izateak, horrek imaginatzen dut, erabiltzaileen eta zeu ondanon ongizatean bera ginen handia izan. Bai, eta duintasuna, ez? Oinartel lehen egiten genuen batzarrak ize, eskatz baten de mala manera, eta dekogun espazioa aparte aldugu, haukin bebai, alokatu espazio desberdinak batzarrak egiteko, orain dela gitzi sexualizare tailerra oktogonan indabi, orduan multifuntzionala da. Aldugu beste espazioak erabili, duintasunez, eta orduan posi gauz, zentzurretan. Eta bier, zeuk horrek ekintza guzti horrekiten diren tailerrak, eta horretan parte hartzen duzu edo? Bai. Bai? Zeinetan, oin dala gitzi zeinetan ibilizara? Zitzuari egon gara ikasten ze egiten dugu netzak eta mutiagaz. Txer dauen ondoitea, zer txarto, horrekontok ikizio zuez. Eta zer gehiago? Zein da guk urtero egiten dugun oporrik miresgarrien. Oporrak ez da zuez? Oporrak behiten da zuez, ala? Bai. Nora juten gara, berrezen? Zalora juten gara, batzu doi ez, ekainago eta guztiago eta marrera. Bai? Betzu doi usteatik, amabitiko amazazpira. Da nora zuazia? Zalura. Zaloura? Da zerreiten dugu zalones, ahi oso, Juerga, juten gara. Juerga joaten zari. Hori da resumen ederren nahi. Juergaz aparte zertzeriko dugu. Zer txugei abinko zuen. Biztina juten gara biti, Costa Garibera. Costa Caribe, bai. Perentuerara. Portaventura. Hotela de buffet, bai. Niko hierre imaginatzen zaitu. Portaventura, beldurrek ez teko zu Portaventuran? Ez. Zu, baina horre altura handiek eta velocidade asko hartzen da, Ni biten Zamala. Zamala da barrile. Zer da hori? Atrakzio barriren bat? Bai, barraka, bai. Eta horre ez teko zu bildurrik? Horre igual bai, apurtxu bai. Ez, ane. Ez teko zu? Ni ez. Eta hoteletako bufetetan jango zu aldandana? Bai. Armozutik azite. Bai. Osea, que oporra biten duzu ez, eskapatxu, guk izetez dekogu ekintzak urtean zehar, egunero dekogu zabalik ludoteka bat, gaztiek etorri aldi izena arratzaldetan, da espazio librea, eta horre egiten dugu ekintza ezberdinek. Gero, ludoteka aukitea zabalik aparte, egiten dugu tailerrak. Hori, oiarreko inesan daua moduan, aukin dugu sexualia eta tailerra, baina horretik aukin dugu informatika, aukin dugu sukaldaritza tailerrak, eta hor ja diez gai hau ekintzak gidatuak. Horretaz aparte, dekogu piztina astelenetan, eguaztenetan multideporte, eguenetan futbola, badekogu futbol talde bat bebai, baloncestu baiten gehienu, eta hori, da gero asteburutan, kuadriagaz irteerak, eskursiñoak, txangoak, udan kampamentu urbanoak eguraldi honagaz, piztinara, edo Hernaniko, Durangaldeko.
ingurutik egiten dugu ekintzak. Bueno, eta horretaz aparte, beste agenteekin txosna zabaltzen dugu Durangon, sensibilizazio unean, txosna zabaltzen dugu. Baina, zerbiduten ibilten zari, eso, bai? Bai. Hemen kamarero lanak. Hemen bakarrik ez da ondo pasatu, bai? Osea, kamarero beharrak egiten be ondo manejetan zara. Refresko bat, jarten edo zerbezatxu bete botaten. Kainero ondo maneja behar da, eh? Bai. Da hori bebak izuten? Kainero bat egiten egiten, no. Bakizu? Ez, kaineroa da, aldatiko kaineroa. Ez que, karo. Honek zerbidu. Hau da. Zu bakarrik zerbidu. Hori behin, jaki egin behar daiten. Kaineroa da, txiken duzu kaineroa aldatzie. Ez que, aldatzea eta barriñe aldatzea eta hori ya da, la caña. Kamarero planta. Pa servir la caña, gero inbardan ejerzizioa ez la caña. Garutu da gana. Hori biten duzue? Bai. Bueno, urrungo jaietan... Hau da gebeko duratzeko da, jutiko portara. Amigo! Horregaitik ito zuen beharra hor, gero salura joan aliziteko. Gero salura joeteko. Ai, pidin, arrape zaitut. Imaginatzen dut gainera, Julen, horrek bizitasuna eta biziposa emoteaz gain, familiei be, arnazaldi ederra emoten deutzia, ezta? Bai. A ber, geuben proiektua izetez dau pentsauta gaztei zuzendua, ez? Baina gero zeharka, egia da, familizek euren arnazgunea badeki, Baina, bueno, gure proiektu izetez da eurengan pentsauta, gazteengan pentsauta, aixialdi proiektua da gehien, gure esitorik handiena, ze gainera resultado emoten dau, ez dugu astu behar, geu behar zizan, ondala 20 urte baino gehiago hor zizan, eta errealidadea zan, gure gazte gehienak, bakarri geratzen ziezela, batez be 15 urte edo hor justo nire balsabo horretan kuadrilla egiten hasten diezenean, pues errealidadea da bakarri geratzen ziela, kuadrilla bari, lagun barik, ez? Orduan, euren egunerokotasunen zan asteburua heldu eta playa jolastu bakarrik edo, ez? Eta lehen oindala 20 urte baliabiderik hurbilenak zuten Bilbon arte joan ziren, ez? Orduan Durangalean ez zegoen olako zerbitzurik. Eta holan hasi zan, eta hasieran egia da gitxi, familia gitxi zela, oin ja 40 baino gehiago gara, orduan, horrek bai, ofizialki 48 ez, baina 8 horitatik pasibo egoaran dauz. Orduen, familia handitu da, horrek erronka barriek ekarri dozkuz, menpekotasuna gora doa, orduan lehen egin alzien ekintza asko, taldeka banatu bar gara, danok deko bere konplejutasuna, ez? Baina, nik uste saiatzen garela espirituarin mantentzen, eta, hor gabiz lanean. Da guzti hori Julen aurrera eroateko, zelan egiten duzu, posible batetik, imaginatzen dut, erakunderen baten babes potentea eukin behar dagoela geube alkarteak, eta gero bestetik, azpiegitura humano, ez da persona barik hau ez talako posible. Hori da, lehen esan dugu, rekurso bat dala, materiala ondala egoitza, hori ondo, baina gero baliabide ekonomikoak eta baita rekurso humanoak behar duguz. Ekonomikoen aldetik, eskartu behar duguz batez be instituzio publikoei, horien artean diputazioa, Mankomuniadea, Durangaldeko herri askotako instituzioak, eta gero baita finantzazio pribatuak, adibidez Funbarri, Kaixa bebai, jartzen dugu, lan horretan deko autofinantzazio bebai saltzen dugu gure gauzak. Eta gero, importanteena, bolondrez asko deko gule, beste egia da bolondrezen egoera aldatu dala, lehen modan zeuen, oin zailtasun gehiago deko guz, bolondrezak orkitzeko. Zago nuke orokorrean militantzia, ez da, bolondrezak aipatzen dozu zenean, militantziak alzorian dagoala, eta hori igarriko dozu. Asko egatzen da, ni adiez, ni sartu, ni eta nitaz aparte Iraia koordinazioan da, unora bebai, sartu ginen. Iraia ez da, baina Iraia orduan da, huelako, baina, hombre, Iraia, no lehetxesa Iraia, ez da, Iraia bada, bueltan etorroko da, baina, orduan Iraia ez da, joen, Iraia gogaz da, baina gu hasi ginen bolondrez, ez, eta, garo hiertan, egiz izan, jende, gu, esan behar dugu, sortea deko gula, beste elkarte batzukin konparatuz, egia da guke badeko gula horre sostena, ez? Eta hor, sentutan arrago margara, ez? Baina, egia da hor, horrek
erronka barri hori erantzuna moteko, eta hori, pues, bueno, pues, amoldau behar da, errealidadea hori da, eta etorkizuna holan da, eta, bueno, a ber, guk esan behar dugu, eta ez dakit zindan kamara, baina esateko, bebai, bolondresak etortzen diz. Zeurea hori. Hori, bale. Ba, ez dakit jasen. Baina, gurut izan, bolondresak, geubera etortzen dizan, askok, sortea dugu, geratu diesela, siesta bakarrik, asko irakasten dugu, baina asko ikasten dut euren gandik, kuadria sortu dugu, lagunek egiten dugu, ekintzak egiten dugu, gurut izan, bada horre, bueno, ondo goten. Orduan, ikusi dugu, bolondrez asko geratu diesela, orduan, bueno, pues osegaitik izango da. Ikusten duzu Durangaldea eginda dagoala, behar izanen bereziren bat daukan jenteantzako? A ber, asko egiteko dago, baina egia esan, geubek be Durangaldeari eskaini dutza, eta sensibilizazioa hain dau Durangaldeko komunidadean, gurut esan hau da, hartu emana da. Guk ikusten doa, adibidez, Saloura eta kanpoaldera joeten garenean, sensibilizazio gitxi hau dau, porque casi que nos ven como monos de feria. Eta hemen Durangaldean, esetzen gaitue, joten gara, bueno, oier justo, bueno, es el... Nire kontatu ezti gaina, oier Durangaldean oso famosoa da. Oso famosoa da, ez? Baina gurut esan, horbe lan bat dau, gustatzen jaku, zue joetan zaien kontzorture, geube joeten gara, pintxopotera, geube bai pintxopotera joeten gara, eta egunerokotasun presentzia hori gustatzen jaku egin behar dugu, eta baita da militantzia bat, ez? Bai, ez? Geube, saltza guztuitan egotea. Bai, konsientzitik ondo pasatzeko, baina baita konsientik. Esango neuke gainera, badaukagula gizaki askok, pertsona askok, badaukagula beste gainetik gauzanaren sinismen hori, edo norberaren buruari emoten dutzagun autoridade hori, ezta? Beste bat igual ez dagoelako gure kanonen barruan fizikoki, ibilkeragaitik, berbakeragaitik, zenbat daukagun ikasteko hortik, ezta? Bai, asko dugu, eta nik eurengatik asko ikasten dut, ez? De hecho, anekdota bat, ez? Etorri zan, bueno, bat, bolondrez bat, etorri zan, amaitu zan, bueno, berak horas de comunidad etorri zan, ez? Ze hor egiten dugu, ordua komunidad. Eta bera, derrigor etorri zan, eta bera izitez hitz totela zan, tartamudu. Ordan berak esaten zaban, gauza bat, eta miri pentsara zido sostana. Badauz bakarrik bi leku, edo bi momentutan, ez endazela hitz totela. Bat da, edan da nauenean, eta beste bat, geuen nauenean. Ez nazelako epaituta sentitzen. Eta, bueno, bera etorri zan ordu horiek egitera, ez? Baina gero, gugaz geratu zan, eta oso posik, ez? Geratu zan, ez? Baina horbe ikasten dugu, beti epaitu egiten dugu, edo zertan, ez? Baina, bueno, guk euren gatik badeko zerrikasi, bai, eta bera, gustora setintzen zan... Da, zu oier, zer joten zara? Egunero joten zara alkartera, edo zelan ibilten zara? Zer iziten da zure planina? Beti guten ez, gorbe guten ez, beti guten ez, beti gobera, beti. Goizetan joten zara? Ez, zentora guten ez, zentora. Ara gaubera zuzenean? Errotara. Errotara? Hori da, diputazio eguneko zentroa, geubera tortin zarratzaletan, euren eginkizunan amaitzen da bine. Badauki ordutegi bat, edo mota diferentetako erabiltzaileak dagoz, batzuk oikotasuneagaz joaten dienak, bestatzuk ez? Bai, hor goizetan batzuk, adiez lantegi batuera joten diez, gero beste batzuk eguneko zentrora diputazioan, gogoratu behar da, bebai diputazioen esatea eguneko zentroan, ez dakit 25 plaza dauela Durangalde guztire, orduen horbe, familia asko, gestatzuk ez da bi eser egiten, ez daue plaza nahikoa, ez, diputazioa. Orduan, geu esartzen da aizialean, hau da, eurek goizetan, de hecho, gaur geu betorri da oso posik, baina zentroan egon barko zan, baina kanpora ordenen da posik egoten da. Beharretik pirapur betiten zabiz orduan, ez? Hori. Bestatzuk lantik batuen egoten diz, bestatzuk eserrez, ze hori gogorazteko, zain dauzela, ez? Orduan ja, beruen eginkizunak amaitu da bizinan, arratzaletan etorten diez geubera, euren aixialdira laguneken egoteko, ekintzak egiteko, taiarrak egiteko, zue lan amaitzen duzunean poto bat hartzera lagunagaz, bardin. Bardin. Hortan, geubera etorten diez euren aixialdira. Da, zeuri, denbora librea dekozunean, zer da gehien guztetan? Plegoatzen beti, bai. Play zer, play hori, playa? Bai. Baina baki zuelgetan, nik ez dakit horretan horretan, Ni bai. Eta zein da gehien guztetan jokoa?
FIFA, beti futbola. Ekainegaz goten da. Beti futbola. Ekainegaz, beti. Da ero kalera urtetan dozuenean zer egiten dozuen? Niko ten metzu jakete tortia beti. Ah, amigo, saket jatu nona zara, Bai, ni bai, beti. Hombre. Zoira beti jat. Bai, ondo jaten dozu? Bai. Ekilibraute? Bai. Ez da beti jan behar gauza bera, Apuro danetari jan da, apuro esano jan da, Bai. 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 Nok iten dutuz baskarik eta edo zeu prestatzen dozu. Ama, bai. Eta zeme gura dozuzuk ama, Asko, ba. Ez ki zerringo dunke gura ama barik, ez da, bai. Zebez. Zebez. Neite hilazpade bai, eta batzutan, zigun, ba. Ze importante dan figura hori eukitea, ez da? Eta ze gitxi baloratzen dugu zen askotan publikoki gure amak, ez da? Bai. Edo gure amamak, Bai. Zeuek eurentzako figura batera izango zaria. Barkatu? Zeuek eurentzako be figura bat izango zaria, eredu. Gazteentzako dozu. Bai. A ber, esaten dugu, geuben azkenian bolondrez asko dauz, monitore asko bauz, eta joten garenean pintxopotan loko esea, niztasun hori gure artean, euregaz, monitoreak parte, aia da monitoren figura hori badauela, ez? Baina bueno, horrez gain, saiatzen gara erlazio hori zontalak aukiten, euregaz, kuadria bat moduan. Urteten garenean, saiatzen gara edozein kuadriak egin aldaben gauzak egiten, baina, bueno, behar izan hori dekoguz, pues, behar dugu zaintza hori gauza batzuk egiteko, eta hori da igual monitoren lana, ez? Baina beste aldetik kuadria baten moduan zaten gara izaten. Eta Durangaldeko batek ez dauena gura, edo ezin dauenak parte hartu bertan, voluntario, edo danalako zuzeneko lan bat egiten, zelan egin leike Durangaldek justuago bat eraikitzeko? Dinosu geuen parte hartzen ez daben nik ez, kanpoan. Nik esango naban, epaiketa gitxiago eginez, urbilduz, ze batzutan egiten duguz, ekiz batzuk ezagutu horretik. Orduan, egia da, batzutan, adibes, egunerokotasunean, beti galdera berdina egiten dut. Mundua gu goiez astiro, edo mundu elarrarin doie. Orduan, batzutan egia da, pazientzia behar da, ditutzen bai supermerkagoan, bai egunerokotasunan, ez, pazientzia hori ulertu behar dugu beharko dugula. Mundue oso harindoie, edo, eta momentu batzutan, kontzientizan behar gara, dana ezin dugula ainari nahi, ez? Dinote, esatzen ez gaituzte. Oin ez dakit ze, supermerkago, ez? Gu bagoiez, beharko dugu kontatzeko denbora gehiago, edo kamareroak, ez? Egia da, eskatzea, hori, mundu hain askar doien momentu horretan pazientzia hori eskatzea, baina nik uste badala reflexio bat egin barko dugula, ez? Guk beste ritmo bat dekogu eta, bueno, jakin barko dugu hori errespetatzen. Zuk pazientziarik badeko zu? Bai. Gabiz beste inguruko pazientziaz berba egiten, baina oierrek pazientzia dako, edo ez? Bai, pazientzia dako, bai. Seguro? Bai. Eta ondo portetan zara Julen eta kompainia gaz? Bai. Bueno, bronka batzu badauze, Bai, batzuta. Edo ez. Bueno, es que batzutan igual beharrezko. Kuadria baten moduan, hay de todo. Y a veces, pues, tampoco vamos aquí a mentir. Zer remoten dotzu zuri geube alkarteak? Non has pentsau dozu horren inguruan? Zer remoten dotzu geubek? Zeuri? Persona moduen? Gogua joeteko zalura, gogua joeteko porta eureki. Claro. Gogua joeteko porta. Horrek elikatu egiten zaitu urte osoan zehar, ezta? Bai. Eta gero salura egiten zara, salutik bueltan zauz? Ba, eta zer? Otzo, bai. Bai, eguneroko bizitza jarraitzen dau? Bai. Geubek eta geube parte dirandanek zoriontsuago egiten laguntzen zaitu? Bai, beti. Bai? Bai, beti. Así que eskertu begin barko dugu apur bat euren lana, bai, ez da? Bai, euren lana gondo daude. Ta esaten dutzizu, Ta esaten dutzizu. Batzutan ez dugu gauza honek esaten, Euskaldun ikosta biten jako moten dago esak esatea. Oye, resanik da, Euren lana ditu geube. Geube zau monitoriek, geube izten nabe. Zau monitorie izten nabe beti. Ez badu monitorerik ez dago ezer, ez da? Ez. Bari, arras, egize. Hori gira. Bai. Eta bakotxari berea, bai. Julen. Beraz, eskerrik asko egiten duzuen behar guztia geube alkartean, bertan lanean egon, voluntario egon,
Eta zelan ez, Oier, eskerrik asko zeuri etorta daitik, geur gustura etorri zara, pira indozulako beharretik. Hori bezanima, ha? Zeo zer daben bakotzea rapio que sale, Pintxo bat jango dugu, bai, Hombre. Atxakia honegaz aprobetxauko duzu eskapatxo iteko. Izarra, Izarra zen. Bai. Ona etorri horretik, izarra zintera etorri horretik, gana pintxo bajate. Pintxo txoian duzu. Bai, kafe da pintxo. Elorio. Kafe eta pintxoa biek? Elorio kartel horren atagatzen da. Bai, eske lehenengo elorri zera jongara lan bateitera, eta horra aprobetxatu. Da horra aprobetxatu duzu. Berak mosto hartu da. Bueno, oso ondo. Moier, eskerrik asko bertora etorta daitik, da segidu irribar horregaz eta bizipos horregaz, Hori dalako bizi modu honetan benetan merezi da donak. Zoriontsu izateak eta alkarri honek egiteak, Julen, Oier, eskerrik asko. Eskerrik asko, zeuei. Eskerrik asko. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebieta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.